Kaixo, eguardion denoi, beste asteazken bat gaur hemen zuekin, beste egun tradizional bat deituko benioke, ezta? Eta gaurkoan berriz ere errezeta tradizional batekin gatoz. Ni gaurkoan Mediterraneo aldera joan naiz, Katalunia aldera, eta egingo deten errezeta suketa izena du. Bueno, garai batian arraina erabiltzeko eta horrela asmatu zuten errezeta bat da. Kasu honetan gaur legatzarekin egingo detena eta oso goxuak gelditzen dana. Dena eske osagaiak onak balin badira eta ondo prestatuta balin badago, zer atera daiteke gaizki, ezta? Eta zu gaurkoan, Zigor? Nire gaurko errezetaren osagai nagusia errezeta liburuetan normalean arrainen atalean egoten da, errezeta, baina ez dauka arrainen. Bueno, uretan egoten dira. Igelankak ingo ditu. Igelankak? Igelankak baratxuriarekin, frigituta bakarrik, eta egia da, errezeta liburuetara juten bazarete, arrainen atalean egoten zirela, ez dakizegatik, ze probatu badituzu inoiz gehiago ematen duolan oiaskoan ero itxura daukara, baina, bueno, arrainen atalean dagoena, nik ere gaur uretatik tira ingo dut, eta hori, oso errezeta errez, eta, bueno, ezberdin batiko izu. Bueno, baina horren aurretikan esan bezala, lehenan da bizi, suketa prestatuko dugu, eta ikasi nebel baduzu, nola egiten den, begira. Tipula eta ereinotza oliotan frijitu, patata gehitu eta ondoren ardoa bota eta lurruntzen utzi. 2 baratxuri xeatu gehitu, ondoren tomate birrindua bota eta loditu arte utzi. Salda beroarekin estali eta azabraia gaineratu. Baratxuria, almendrak, ogia eta perexila xeatu eta salda pixka batekin nahastu. Arraina eta gambak sartu, xeatua gehitu eta 5 minutuz su eztian kozinatu, kazola mugitu gabe. Eta prest daukagu dastatzeko. Ikusi dezu ez da, gixo moduko bat da, haragiekin egin dezaken bezalaxe, baina kasu honetan arrainarekin, gure ganbekin, eta horretarako hasiko naiz, salda berotzen, hemen arrain fumeta dauket, egingo dutena da alde honetara pasa eta berotzen hasi. Bestalde, zer egingo duten hemen, izango da, tipula txikitzen joan, zatitu, brunaserara, badakizue oso txikia den zatitan, eta ereinotza bota, olioarekin pixka bat erregosten utzi, eta ondoren beste osagai guztiak gehitzen joango naiz. Oso ondo. Bueno, gaur arrai eltzakari batekin gatoz, gure, ez dakit marmitakoa daukagu moduan guk hemen, eta esan dako, hau erabiltzen zen lehen, holan arrai txikiak eta iguale saltzen ezien hain onak, ero hain errazak saltzen ezien arraiak erabiltzeko egiten zen errezeta bat. Bota ezan botatzen ezer, eta horti tiraka, patatakin eta barazki ezberdinekin botata, tripa betetzeko modu bat. Egia da, zuket, peix zuket katalanez, zuket da sukua, jugo esaten dana, ez? Eta nik sukua irakurtzen badut toki baten, ez dakit, ez dut imaginatzen holan, hau bada trinkoagoa da eltzekari bada, ez? Gainea, beteko zaituena, ez? Ogia dauke, almendra batzuk ere baditu, horrek ematen dio gorputza eta ez da hain likidua. Ez da horretik, eta egia da gero, guk jugo, euskeraz sukua izango da, eta hizkuntza ezberdinetara junaiz hor behiratzera, eta hizkuntza pila batetan antzera, antzeko zaratatzeu. Betxo, frantzez. Zux. Nola esaten da? Zux. Frantzesez zux. Italianez zuko. Ero zugo. Baina eskuak holan jarrita garantzitza, oso garantzitsua holan jartzea. Inglesez zuk. Igual sak esango da. S-U-C-K. Seik. S-U-C-K. Seik, ez? Zuk, Seik da, ez. Hori da, ez zuk. Zuk. Euskeraz, zukua. Zukua. Polonialez zoki edo zok. Honek gehienak ikusten da nundi doazen. Portugalez, zuko. Gero, errumanealez, zuk o zukuri. Eta, euskeraz, zukua, esan dakoa. Baina zukua nik ez da horrela dauke izena, eta garai batean agian, ez dakit urtsu haua, sopa gehiago itxura izango zuen. Nik gaur egun probatu eta izan dugunean, txorin ez da indugun inoiz. Uste dut baietz. Baina, patata botatzen duen almidoia, eta batez ere, gero, pikada, ez? Katalunian erabiltzen dana, gorputza emateko saltza guztiei, erolan, sopei eta asko erabiltzen dana, almendrak, baratxuria, ogia, eta hori birrinduta gehitzen diozunean, horrek
gorputza ematen dira, ez? Orduan ez da olako, takit, Ja, izango zen, sal... ez da sopa, Nik baratxuri sopa ere betu. Gizo horregatik esaten du, Bai, ez? Gizo eltsekari bat. moduko bat horrela, bai. Bai, eltsekari bat azkenean, bueno, gure marmitakoa da moduan, Osagarkilo batekin. hortik, Hori da. eta marmitakoa aipatuta, bueno, oin azken aldien zenbat aldiz entzuten dugun, bueno, sukaldaritza tradizionala, o sukaldaritza galtzen jungo dala, ez? Eta nik, bueno, ez dakit galtzen. Bueno. Urtarrilean, aukera izan nuen Bilbon egoteko olako ekintza, bueno, ezberdin batean. Bai? Eta hor egon dira, hor, bueno, banketxe batek antolatuta, olako jardunaldi batzuk, sukaldaritza tradizionala norantza doan, gaur egun gazteak zer sukaldaritza da ze pentsatzen duten, eta bueno, hor ikusi dutena da, gazteek gaur egun, bueno, uste dena baino garrantzik gehiago ematen diotela sukaldaritzari. Bai. Baina, denborak eta holan iritsi zaizkiela, bueno, luzeak eta orduan hor, egon da, eskola bate bizkaikoa, induena da, hartu ditu betiko errezetak, Bai? marmitakoa alegia, Vale. eta ez du egin marmitakoa errezeta aldatu, hau da, ez du egin egaluze esferifikazio bat, patata gelatina batekin da ez. Hartu du eta gaur egun gazteak edo jendeak etxean dauzkan etxe tresnetara moldatu egin du errezeta hori. Vale. Hau da, egin genuen, nik ala ere, nik nire aldetik hau esan da, katxarro gutxia zikitzen da betiko era tradizionalean. Zein genuen, lehenengo airfryerrean, Vale. erregozi genituen barazkiak. Kipula, piper gorria, piper berdea, hauek erregozi genituen. Olio gutxirekin. Olio gutxirekin, eta hau erregozi bitartean, Bai. patatak mikroin labean erre genituen. Hau da, kraskatu genituen, eta nik onartu behar dut, patatak sekul ez ditu dela mikroin labean, eta alde hortatik, 5 minutu, 8 minutuan, behin kraskatuta, patatak egin da onziela. Orduan, gero, salda berotzen zen, eta airfryerrean, barazkiei botatzen zitzaien olako pipertxorizeroko jalakada bat, Bai? osea, gu zueiten izan hemen, kipula hori airfryerrean egongo zen, pentsatu. Vale. Ideia bat egin. Vale. Patata hori, hemen karraskatuko duzuzuk. Bai. Mikroilabean. Ere. Orduan, karo, ja, gero batzen zuen patata egozia, barazki potxatuekin, erregoziekin batera. Gero, zukua botatzen zioten. Bueno, gozua zegoen, ondo atera zan, gozua zegoen, baina... Horrek ite bari badu jendia animatzea eta jende gaztia behintzat sukaldian, ez? Animatzea eta behaiek etxean kozinatzea, bida. Ondo, niri bakoitzak nahi dagoena eta esaten duguna, erosi duzunez airfryerra. Erabili beharko da, ezta? Erabili izazu. Eta nik onartu behar dut hemen, lengunean ingen dituen horrek azalore mokadutxoak ingen dituenak hemen, kurruskari. Bueno, nik hori egin esan, sekula ez, eta ondo ateratzen lan zerbait, eta airfryerra esan dagoa, azkenean, labe bat da, bueno, aizesko labe bat da, txikia, eta bi pertsona bizi diren famili batentzako, ondo dagoen gailua da, labea handi bat beharrean, arraia, oiaskoa eta olako gauzak labean egiteko, ez da nada, frigigailu bat. Izena, fryer ez da ondo. Ez. Eta nik egia esan ez dute asko erabiltzen, ni horretan naiz tradizionalago hau da. Sukaldian, sukaldeko tresnarekin eta horrela kozinatzen, ze azkenen, bueno, nik ikasi detena, unibertsitateen ikasi nunen, horrela ese izan da, eta nik hori etxea eraman dut. Orduan, nahi, gehiago gustatzen zait berez nola gelditzen den, baino egia da ulertzen dutela, jendiak bere etxean eta horrela, denbora gutxi baldin badauka, eta tresna hauek erabili nahi baldin kozinatzeko. Armenz, lehengo ostiralean, makaiagoa pilpilean mikroilabean genuen hemen. Eta hori, azkenean hor, katxarroak zikintzen ditu gutxiago ezako nuke, ze plater batean ingen duen, plater hori labean sartu genuen. Eta ia da ondo gelditzen da. Eta ondo gelditu da. Orduan, bai da azkenean egokitzea gaur egungo tresneriara. Ze duela 100 urte, nok esango luke txerri masaiak ero holan lapiko askarrean. Lehen lapiko askarrik ez zegoen. Gaur egun, olako zerbait eten dugunean, txerri hankak edo zer holan egosketa luzeak daramatenak, dana lapiko askarrean iten da. Bueno, hori, lapiko askarrak etorri dira geratzeko. Eta badaude, bueno, gauzatzen moldatu inditugunak gaur egungo tresnerira. Eta ni ondo iruditzen zaite, eta esan, bueno, jente gaztea gontzan, maietan jarri genituen jende nagusia bi heldu eta bi gazte. Eta bereien arteko harreman hori polita izan zen, trukoak erakustea nagusiak, gazteek erakutsi
zieten airfryerra eta nola funtzionatzen zuten da horiek gauzak. Eta alde hortatik, bueno, oso esperientzi polita izan zen, denok ikasi genuen, ni tartean naho. Eta, bueno, arbitzek esan duena, sukaldean sartu behar da jendea. Eta hori gelditzeko, osea, etorri dala, etorri da, sukaldean gelditzeko tresna hauek, baino nahi iruditzen zaiz behintzat, eta beti esaten dut, sukaldatzerako garaian, osagairik garrantzitsuena dala normalean pazientzia eta denbora. Gogoa. Dana azkar egiten balen badugu eta horrela normalian gauzak ez dira hain goxoa gelditzen, ze gure atxun amonak eta horrela nio batzen kozinatzen dutenen bere denborarea hartzen dute eta platerak beste zapore badauke. Eta horrek gero betikoa dago, jendeak esatu, baina gaur egun ez daukagu denborari. A ber, denbora badaukagu. Lehen ez gure gurasoek eta lau bosei semai alaba izatez zituzten, eta bueno, lana egin behar izatez zen, nik hori gure amaman baser, gure amama beti hortuen ibiltzen zen, baina denbora emototzen etxea egiteko, gero jana egiteko, umiek dana egitea, ben. Eta da, bueno, ez ala juten zen, crossfiteren zen juten, eta egia da, hor, gero bakoitzak, hor, bere hartzea eta asko jutekia, eta hor bakoitzak, bere preferentziak ero dauzkat. Egunaren orduak beti berdina dira, 24 eta egia da, lehen denbora ematen badezun hain ere eman beharko lukela, baino igual orain gaur egun garrantzia beste gauza batzuei ematen diogu eta horregatik esaten dugu igual denbora gutxiago daukagula. Hain nahi dugu bakorrik egitera joan mendira 3 ordu, gero nahi dugu liburutegian beste 2 ordu, ez da berdin ze, bakoitza bere denborakin nahi duen egiten du, eta denbora hor, eta batzuei gustatzen zaigu, kosinan sartu eta sukaldean ibiltzea baita ere. Tartean, hori ere aukeretakoa bada, eta badago jendea gustatzen zaiona. Baina, bueno, lortu behar duguna da, aldan einean, etzian zerbait, kosinatzen, izan gailu berriekin, zarrekin, betiko era tradizionalean, era modernoan, eta, bueno, eta saltzen badituzte, gaur egun gure harakinak eta saltzen dituzte plater prestatuak, egia da horre kalitatean pausu bat eman dela, eta kriston kalitatezko produktuak prestatzen dituztela, orduan, bueno, hoienak eta erosi, eta bueno, nahi gustatzen zait ere etxean kozinatzea eta horrela, ze deskonektatu egiten dut, asko, igual, egun osoa gaude 1000 gauzetan pentsatzen 1000 gauza egiten, eta nik behintzat kozinatzen duten bitartean, ni nago, igual nire musikarekin, edo nire gauzatxok egiten, baina kozinatzen nagoen bitartean, da deskonektatu egiten dutela, kirola egiten duten bezala, kirola egiteako negai, asko deskonektatzen dut, eta ondo etortzen zait, gaina gero jateko dauketela, Badago, jente bat egia da, lasaitu egiten da moduan, beste batzuk sukaldean pentsatzea, beti ez da bakarrik sukaldean egitea, da, pentsatzea zer prestatu behar dudan, gero erosketak egiten jutea, ez da bakarrik hartu eta ez etxean osagaiak hartu, baina ni askotan ematen diana, eta bat ez dakit, bikote esaten dira batzutan, zer nahi duzu prestatzea, emon ideiak, zenik edo zer egin aldizut, baina zer? Egia. Eta gero egia da ez dio dela kasurik egiten, beti nahi duan egiten duela hori, baina hori da, parkatu bastala, ez dut egiten nahi da, baina egia da, pentsatzea bakarrik, zer prestatu behar duzun, eta gero erosketak egitera joan, erosketak egin, gero prestatu, bueno, prozesu guztia ez dela bakarrik prestatzea. Baina egia da, adibidez, hemen programa honetan bai egunero zerbait ezberdin egin behar dugula, baina, bueno, etxian errepikatzearen eta horrela, beti errepikatzen dugu, noski, orduan, bueno. Gu gara etxian, xota, zaldia eta erregea. Etxe guztietan moduan. Etxe guztietan gertatzen dela. Bai. Eta behin kozinatzen dezunen zerbait, utzi tapera, beste egun batzuetako eta horrela, orduan garrantzitsua izaten da, bai jatetxetan organizatzen garen bezala, mise en place deitzen diogun horri, dena prestaketa ondo eukitzea, astean zehar dana eukitzeko, igual etxeetan ere hori egin daiteke, hau da, egun batian igual kozinatu, 2-4 egunentzako, eta dena ondo gorde. Baina gaur egun jendiak honek adimen artifizialarekin hartu eta idazten duz ordenagailuan. Aste guztiko menua egidazu. Etxian dauzkatoz, gustatzen zaigu, hau, eta hau. Eta ideiak ematen dizkizu, nik kuadriak badaukat, frikia dela, eta bera kontatzen izkitorrek, nik ideaik ez daukat hortan, baina bera sartzen du, sartzen diot, oskailuan daukat, hau, gero, armairuan daukat, beste hau, gure gustuak dira pixkat euskal sukaldaritza tradizionala, daukat ordu erdiko sinatzeko. Eta zerrenda bat ematen dizu, errezetanak berak egiten dizkizula, la ostra. Eta zuek ez badakizue, zuen bilobak eskatu, hilo bai, semiari,
gai horrekin nola ibiltzen da, ni neuk ez dakit, eta alabari galdetzen dio. Edo bestela enekori, zeneko da hortan. Oso erresa da erabiltzeko esaten duzun bezala, Ze eskatu dezakezu nahi dezuna. Eta igual dietan edo balma zaude, esan, kaloria gutxiagoko plater batzuk nahi ditut, eta zapore hauek gustatzen zaizkit, eta mesedez hauekin egia zuen txalaga bat, eta dana egiten du. Gaur egun. Bueno, errezeta, nola da? Ni bitarten errezetarekin jarraitu dut, ikusi dezuen bezalaxe. Hemen daugadana da, tipula, baratxuria, patatak moztu egin ditut, eta barura sartu ditut. Orain ingo detena da, ardo apurtxo bat botako diot, ardo txuria botako diot, beldurri gabe, eta orain lurrundu egingo zait, bale? Bitartean, egin behar detena orain izango da, ogia, almendrak, eta salda pixka batekin, ingo detena da, dena ondo birrindu, eta honek egingo du saltxari gorputz hori eman. Maizenarekin edo egin daiteke ere, baina nik kasu honetan ogia eta osagai naturalekin eta freskoekin egingo dut. Beraz, hementxe daukat nik birrintzeko ingo detena da, ogia osorik bota, nire almendrak ere osorik bota, eta hemen dakaten saltxa ja beroa daukatela, bertara botako dio. Oda, modu espresa, Ze bestala bere egiten dutena, pixka frijitu egiten dutena hori dana, eta gero, eta berrindu. Hori da, baina hau da azken finean da, gure gisoari edo gure suketari, tekstura bat emateko, era naturalean. Oso ondo. Bueno, nik hau aipatu dau, ikusita, lehen dugunean artikulu bat irakurri nuen jatetxeetan, sukaldari batzuk agertzen zian, jatetxeetan zer estan eskatu behar. Nik ez dakit sukaldariak atera diran, zer ez din eskatu behar. Sukaldari batzuk, nik ez dakit elkarrizketa hoin dioten sukaldari batzuei, nire dudak jartzen ditu, horre agertzen zian gauza batzuk, jatetxe batera jun, eta ostrak ez eskatzean. Esaten zioten, nik uste dut kasetariak berak atera zuela hau guztia, idatzi zuen kasetariak, ostrak, garestiegiak direla, daukaten, elaborazio gutxirako azkenean dela ireki, jarri mailan, jartzen izkizuete, esan dako atzoa azaldu nuen uste dut, ez? Olako holandar saltza batekin, da ero gainerre eta ero hor lan pixka bat bada, baina ostrak bere gozoena, ez da ez freskagarri batekin ez ezer. Zabaldu eta jan. Hauek limoi ikutxu batekin, ez da? Garesti egia direla. Bueno. Nik ez dut uste horrelako hori dela. Gero beste bat zan, oiaskoa. Oiaskoa eskatzea jatetxe batean, kostatzen duenagatik oiasko haragia, gehiegi dala ordaintzea, ez dakit, oiasko bategatik, ez dakit, jatetxe batean plater baten, 20 euro, 15 euro, ez da izan. Oiaskoa ona baldin bada, eta kalitatezkoa, eta ondo prestatua badao, nik okerra iruditzen zait krispetak, hau da, palomitak zineman ordaintzen direna beraiegatik. Hori iruditzen zait dara. Astakeri bat. Hori da, astakeri, zema balio da. 3, 4, 5 euro, 1000 peseta. 1000 peseta, olako ontxitxo bat krispetana, hori, erokeri bat, pesetak ez dakizuak egazer da, baina. Baina egia da, eta hori zenek esaten du, ez dila osagai hau egin behar. Nor? Hori nik uste tipo honek kasetariak intzuela. Egia da, hau nik lekuen baten, oiasko plater bateatik, errezeta bateatik, ordaindu da, eta gero ezurrak beltzak egotea. Ezurrak beltzak daudenean oiaskoena da, nahi du esan, oiasko hori izostute egon dela eta desizoztu indute. Hori, egun ematen begiratu. Oiasko izter batzuk erosi, eta batzuk jan egunean erreta, eta beste bi izozgailuan sartu. Handik, hilabete batera, izozgailutik atara oiasko izter horiek, eta jan berriro. Ezurra beltzak geratzen da. Ondo dago, ez du esan nahi? Baina jatetxe batera jun, ordaindu oiasko errezeta bategatik, ez da izen bat, eta oiasko izozkua jartzen badizute, jarri dazu lumagorri baten oiasko hon bat, behintzat, kobratu behar didazuna, baina ez zidazuen mone dozein oiasko, ez dakit. Beste bat, gero zein gehiago jartzen zuen, hau ere, enagoados, boilurra. Boilurrarekin ordaintzen direla 5 euro.
boilurra balio duenarekin, egia da, jartzen baizute Oso momentuan. gutxi jarri ezkero, zapore handia ematen Bai. dio eta nahikoa da. Baina egia da, irakurtzen zenuen artikulua eta esan bai, baina gero erabiltzen dituzte boilur kremak eta ez da gizer, ez? Ba igual, Bai. boilur risotoa eta boilurrik ez duzu ikusten. Ja. Boilur zaporea dauka. Egia da, hor erabiltzen dena Igual da. olio boilurra Oliba eta krema hauek oso merkea direla, zaporea ematen diotenak, baina hori ja ez da jatetxean, da, sukaldari horrek, bueno, produktu hori erabiltzen duela, eta horre ezin dizu kobratu boilur fresko erabiliko baluke bezala. Ez. Kobratuko dizu gutxiago. Trampa horiek toki guztietan da, Hombre, azken finean. Bai. Txibi frigituak gero saltzen dituztenak honek, bai, juten zara, eta, bueno, kalitatea da, dana. Bai. Ni horre juten naizena, juten edozein tokitara jaten. Nik horiek badakit nun eskatu. Eta han badakit onak emango izkiatela, bertan txibia erabilitakoa, eta ez beste izostuetakoak, badaudela horien artean ere onak, ez? Orduan, nik, artikula pixat irakurriena, mine eman zian. Zan gehiago, nik uste nuen, kazetariaren gauza da, zeni... pajeoa. Beti esan, nahi gustatzen zait, jatetxo batea edo juten naizenen adibidez, bertako espezialitatea jatea, ezta? Eta, daude jatetxo batzuk non espezialitatea bakarrik dan, oiaskoa. Beste baten da, izango da, arraina. Beste baten izango da, boilurra. Beste baten izango da, orduan, nola esan dezakezu ez eskatzia horrelako gauza bat, non jatetxearen espezialitatea dan, ezta? Bai. Beraz, jatetxe bakoitzak dauke beria, eta egia da, igual, tokiren baten ez dala eskatu behar edo ospetxarra daukelako edo zer gauzaren gatik, baino badaude beste batzuk non eskatu beharrezko gauza bat da, beharrezkoa. Eta erozuk kejatzea baukazu, ekartzen badizut ez da zer boilurrarekin, boilurrik ez da agertzen, han boilur zapore dauka, gaur egun zenbat patata eta olako litxarkeri jaten ditugu, zerbaiten zapore daukatela, baina gero ez daukatela ezer olakorik, olako bazeuden opiltxo batzuk, eta zu paketean ikusten zen olako hartozko piltxo batzuk, hone txigortua direnak, eta han paketean urdai aspiko xarra bat ikusten zenuen, baina urdai aspikorik ez zeukaten. Zapori urdai aspikoana, kristona, Eta beste bada, kobe haragia, ez? Kobe haragia nik ez da, guaigu haragia, guaigu arrasako behiak hainbeste ez daude. Gaur egun badaude munduan zehar, eta hori, baina ja, kobeko moduan, Japoniatik ekarri berria bezala saltzen dizute, eta, dauzkagu hamburguesak, dauzkagu karpatxioak, dauzkagu gixatuan, daukagu danetik. Eta azkenen, ni hemen jarraitzen dut, hemen leheno bezala dago, hemen salda dauket, ingo detena da salda berua ja bertara bota, eta orain ingo detena da nire otaranskak, legatza, eta azafraia, eta, piper gozoa bota, dana ondo nahastu, kozinatzen utzi, eta amaitzeko, nik egin deten, saltxa loditzeko almendra eta ogia eta salda nahastu hori, honea bertara botako dut. Orduan honekin, ingo detena da hemen, sua martxan jarri, azafraia barrura, honek ematen dio kolorea, eta naiz eta, kolorea ja desente dauke, tomatia dauke, arrain saldak ere kolore hori ematen dio, baina azafraiak oaindikan eta kolore gehiago emango dio, zapori oaindikan eta gehiago emango dio, eta kolore gorri gutxi baldin bazeukan, orain pipermin gozoa botako diot ere, bale? Nek zaporea emango dio ere, eta barrura. Hemen piper txorizero haragia, beraien inorakin, horre haragia erabili alduzu baita ere. Hori da. Eta gero azkenian arraina, ez? Hori da. Orduan, pixka bat imutziko dut kozinatzen ze patatari oendikan egosketa puntxu bat falta zaio, eta badakizue, bai otaranskak, bai gure legatza egiten da, urberoarekin ia 2-3 minututan gelditzen da ondo eginda. Orduan, ningo detena orain izango da, botako diot gure salda loditzeko kutsu bat. Ez diot dena botako, ze ikusi nahi dut pixkanaka nola loditzen dijoan, eta nola pixka bat lurrundu egingo dan, ze patatak oraindikan egosi egin behar dun, kontrolatzen jungo naiz, bale? Baina ikusten dugu hemen zapore guztia hemen barruan dagoela, Oso, no? Orduan zer, gero
etorriko gara, o zer esaten duzu? O jarrituko dugu, ero? Iruditze baldin bazaizu, zigor utziko dugu hementxe. 5-10 minutu asko jota, eta ja, patatak erdi egosita daudenean, egingo duguna izango da beste arrainak eta gure otarreskoak bota, eta bueltan da. Bueno, ez dakit etxian usaintzeko aukera daukezuen, baina hemen kriston usaina dago, Arrain saldarena, azafraiarena, eta hemen dazkaten ja, gure legatza bota egingo dut, barrura, dana barrura, ingo dut oaintxe bertan sua ja itzali, ondo nahastu hau, eta dauken beroarekin, nik usten dut, pare bat minututan edo, ja, nahikoa izango litzakela, ikusten duzu ez dakit kameran ikusten da, ezta? Hemen goitikan ikusten da, ja, arraina barrura sartu, eta ja nola momentuan ja kozinatu egiten dan. Orduan, su pixka bat igoko diot orain bai, ze otarraskak egin egin behar dira, eta prest. Gero, egingo detena da, ja, zerbitzatu platerera, hemen perrexila ere badaukat txikituta, orduan perrexila gainetikan, igual oliba txorrota bat botako diot ere, eta horrekin ja izango genuke gaurko platera. Hau da, marmitako aipatu dudan hortan lehen, marmitakoan ni behiten dudanean da, hori, azkenengo ireken bota, itzalizua, tapa jarri, eta 3-4 minutu zutzian, eta gaina, egaluzia, egal laburrak egiten baduzu baita ere, da pixkat barrutik gordinak geratzean, ni behintzat berdin zait. Aukeran hobeto. Legatza erotarreinskak azkenean, igual horrek kozinatu inbar dituzu, baina, hor tapa jarrita, neikua. Bitxo, oin, itxaso kontua dauzkegun honetan, Armintze, garrizu momentu baten, eitzein genduen hemen munduko klub selektoak eta honek, klub elitistak Biederberg eta, badago klub bat, deitzen dela Bite klub. Nik enuke nahi klub ontako izatea, eta ziur zuk ere, eta zuek ere ez duzuen nahi. Bite klub da, inoiz marrazo batek koska indien jendearen kluba. Ostras, nik igual bai, Dana galdetzen haizu, zer gertatu zaizu hemen tani? Hemen, marrazo batek, oskain zidan. Eta beti kamisate jabi bili behar marka ustean. Usten dezu daudena. Pesoa falta bat zaizu. Bueno, ya. Hau 2011 zure atzamarrean intzizun, batek, imaginatu esatean, hau hemen marrazo batek intzidan, baina... Klubat sortu aldozu. Ez dakit, peitu nahi duzu moduan, behatzerdia edaman zuten zukaldari kluba. Hoi ez da ja klubona. Bueno, hau izan zen 2011an bati marrazo batek oskain zion, eta azkenean da, horako taldean, beraien artean, esate dute, gure artean hitz egiten dugunean, gu juten ganean psikologa gana, ze jende honek batzuk behar izaten dute, gero laguntza psikologikoa, ez digute ulertzen, baina gure artean hitz egiten dugunean, bai ulertzen gara, orduan induta horako komunitate txiki bat, bala irela batzuk, eta mundu guztiko jendea batzen da, eta hori, batzuk surfeiten daudela, bestatzuk igerian daudela. Ez da oso normala, zen SM-ak eta betiko, oita marrazo bat, zaten diet, beitu, jende gehiago hiltzen da urtean zehar, koko bate buruan emonda sista botatzen, eta egia da, Bai, zenbakiak hor daude. Jende gehiago hiltzen da urtean, koko sista botatzen ari zela buruan jota, marrazo batek oskain da. Orduan, kontuz kokoa erekin. Kontuz kokoekin orduan. Bueno, nik hemen ja suketa ja prest daukat, zigor, beraz orain plater bat atera barko genuke, mensua ja itzalduko dut. Kasulatxo batekin nikoa? Horrela, hau gaina oso tradizionala ikusten da, ezta? Ederki dijoa, eta orain, ja dana ondo kozinatu zait. Ikusten duzu, hemen, danatatikan hartu garra, Legatza, patata, salda, gure gambak, danatatik. Eta zuketak dauzkazuen arraien arabera, ero gustuen arabera, ero sasoian arabera moldatu alda, ezta? Zetan izan behar lehatza eta otarriz. Ez, zapoarekin daude, gambekin, otarrizki, pila bat, goimaiako sukaldetara junda, otarraina, ero abakantoarekin. Ondo, horrek ere ondo. Bueno, nila perexila gainetikan bota diot, eta hause nire gaurko suketa. Bueno, orain bai, dastatzia. Beldurri gabe. Bai, beldurra baten dit. Igual pixkat berua dago bain, Ni zuku hartuko du lehenko. Ona. Oso ona. Oso osua. Piston zaporea dauke.
bain falta zaiguna da ja hondartzan eotia, ez da, hor Mediterraneo aldetikan koko bat edaten, Bai, eta igel bat agertzea saltoka handik, mesedez, Armit. Zu daukazuzuk imaginazioa. Igel hankak baratxuriedara patata frijitu egin. Bueno, berez patata gabezi, baina, bueno, zerbait ditatik, Oso ondo. Eta nik Ez balin bazaizkitu gustatzen, igual patata jateko, ez da? Zein ez zaizki gustatzen igel hankak, meseder. A ber, nik egia da, dastatu du dituztenak, eta hemen txorienen nik uste dut, 3 aldiz egin ditugula gutxienez, era hontan lehenengo aldia, eta denak hasieran, egia da, ikuste dute, igel hankak, eta gero, dastatzen dute, eta badaude batzuk saltzen dituztena, hartzen dute, haragi guztia honek hartzen dute, eta piruleta bat izango basa moduan, haragi guztia hona bolatxo bat inda, ogi birrinduarekin jarrita, frigituta jateko, super goxua daudena, eta nik etxian behin baino gehiagotan erosi izan ditut, eta erra daudela, probatu itzazue. Aurrena entzun nola dan errezeta, eta ero probatu. Patata pospoloeran moztu, eta oliotan frigitzen jarriko du. Baratxuria txiki moztu, perresia txiki moztu, sartagi batean olio txorrotara erba bota, baratxuria bertara bota, eta hau dantzan hasten denean, igel hankak bertan frigitu. Patatak eta igel hankak egin daudenean, perresia gainetik bota, eta zerbitzatu limoi atal batekin lagunduta. Niko horatzen naiz, Frantzian iten genituela hartzen genuen limoia, xerra fin, ni aurreneko aldia Frantzian dastatu nituen, xerra fin eta moztu, galdarrastatu iten genuen, eta ero xerra horrekin bildu iten genuen olan iztar bat. Eta ero tempura batetik pasa eta frijitu iten genuen. Oso goxua geratzen zen zerbait, erraza egiten, eta 3 Michelin izarreko jatetxe batean, ordu, garai hartan 80 pikuan, kobratzen zizuten gaur egungo 30 euro ero gehiago. Ostra. Egia da, iritzi asko pizten dituen plater bat dala, ez da? Ze, bueno, gaur egun plater hau arrarotzat edo hartu daiteke, baina egia da, urte askon zehar, esan dezun bezala, ez? Jatetxe oso ospetsuetan eta goi mailako sukaldaritzan, plater hau, izan dela goi sukaldaritzako plater bat, ez da? Eta kontsumoa, naiz eta, jendiak pentsatzen du Frantziatikan datorrela, berez ez da Frantziatikan etorri, baizik eta 4.000 urte baino gehiago, ja badaude aztarna batzuen bidez aurkitu dituzte, non Txinatikan bazetorren. Beraz, Txinan, gero ere, aintzinako Egipton eta erdiaroko Europan ere, ja kontsumitzen zen plater bat izan da. Eta zapore aldetik lehen komentatu dugu, ezta? Izan leike horrela, oiasko edo arrain zuriaren arteko haragia, eta egia da gutxi daudela jateko, baino horrelako zerbait izango litzake? Bueno, nik zaporia ez dauka gehiegi, eta egia da, esan duzuna, Bretainian eta oitxura handia daukate, eta hainbat eta errezeta egiten dituztean, baina, gizakia mugitzen den dana jaten du. Bitu, hau esaten da, oso politia, anekdota moduan, Darwin bakizue, evoluzioaren teoriaren asmatzaia, harek, jute zenen ikerketetan da jute zanean, aurkitzen zituen espezie guztiak, denak gero janite zituen. Denak dastatu zituen, denak, hau da, juten zan ez dakiz herrialdetara, han aurkitzen zituen hango espeziak, aurrena ikertu ite zituen, olakoan neurriak hartuta, eta ero, jan. Eta ero hortik jakiteko, jangarria ziren, ero ze zapore zeukaten. Bizirik jarraitzen behar zuen ez da, jangarria zela esan nahi zuen. Dena jaten zituen. Orduan, gizakiak esan dagoa, mugitzen den dena jan izan du beti. Eta ez dana mugitzen ere, azkenean edozein fruita baraizki ere, gukila danatatik jaten dugu, ez da? Dena jaten dugu. Badakizu, igel hankak baduela bere nazioarteko eguna, martxoak 20an izan zen. Beraz, gaur ez da martxoak 20, gaur ez da nazioarteko eguna, igel hankaren nazioarteko eguna, baino bai da gaur umearen nazioarteko eguna. Eta igeletaz ari garela, eta zuk badituzu seme-alabak, dastatzen dituzte, badaude patata batzuk, jumpers izena direnak. Bai, dastatzen dituzte. Oiek ere gustatzen zaizkiete. Zenereak ez dira lan gominola saldeak, eta gozoak, eta txupatxusa txikleak, baina jatekoa den paketean dagoena, dena. Hori danak.
Ba, ze itxura duela esango zenuke jumper hori? Ba, Michelin izan bat. Izali hori da. Ez? Berez ez, hori igel bat da. Igel baten formak, bueno, bat da edo, beraiek esaten dute, Hombre, igel salto, jumper. Jumper horretik handator, hori da, jumper saltoa, ez da izar bat, baizik eta igel baten itxura duela, esaten dut. Ja, imaginazio Imaginazio- pixka erabilita bakarrik, ez? Pixka bat baino gehiago hartu behar da hori bai, baino, bueno, hori bazenekien. Nik, Ez que gero ikusten duen, nik, karo, igela hori ikusten duen jumpers, eta orduan bai lotzen dezu, erlazionatzen dezu, orain igual ulertzen den nondik handatorri, baina egia esan ez bali badete inork esaten hori horrela dala, nik ez Izarrak. nuke pentsauko horrela da, Armitz, hori da. izarrak dira. Jumpersak esango duten nahi dutena. Izarrak dira. Izarrak, izarretaz hitz egiten ari garela, bida, hemen dauket argazki bat, Bai. non fisikari frantziar batek, Bai. energia atomikoa batzordeko ikerketa zuzendaria zanak egin zuen, tuit bat idatzi zuen, non esan zuen honako hau, argazki hau, izar bat zela. Begira, ikusi. Nik argazki hori Argazkia ikusi duzu? jarraitu nuen notizio hori, eta jentia, bai, ez dakit ze ilargi dan, ez da izer. Hoi, txorixoa da. Osa, ikusiten da, txorixoa tal badala. Gaina, txorixo Pamplona, ez Pamplona, ez bestia pusketa handia bekin. Pamplona txikitxeo, koipe txikiakin. Bestia, txorixoa. Rebila, betikua. Baina horren pertsona garrantzitsu batek, ezta, ikerlari batek esate baldin badu hori, izar bat dala, azkenian, zu igual, irakurtzen duzu hori eta sinistu iten duzu, ez? Eta hori da gertatzen dena gaur egun ez degula, ez dakigula nondik datorren informazio hori eta askotan gauza pilo bat sinisten dugu jakin gabe hori, egia dan ala ez? Eta honek noski broma moduan txorizo horren argazkia ipini zuen esaten beste ilargi edo izar moduko bat zela. Gero noski berak aitortu zuen eta esan zuen ez da izar bat, baizik eta esan ezun bezala, txorixo bat da. Ez que ikuste duzun lehenengo aldia, gero notizia irakurtzen bozu esatuz. Nik esango nuke txorixoa dela. Baina, Bai. hori nola ditzen diete gaur egon? Fake news, ez, gezurra. Sartu zigutek. Hori da, bai. Gaur egun asko daudela. Bala, patatak egiten, hemen oliba olio txorrota dagoen bat, esan dakoa, baratxuriera da dan, ez, noski? Baratxuria izango du, eta baratxuriak, bagizue, ez du utziko erretzen, hemen, dantzan hasi zaigunean, gatzez eta piperbeltzez ondutako gure igel hankatxo hauek, barrura, eta ondo frigitzen goa, bueltak ematen, bi aldetatik holan txigortuta egon arte. Eta jendeak igelak erosi nahi balin baditu, ze normalia supermerkatutan eta horrela gutxi aurkitzen dira, ezta? Izostuta ekartza izkizute, holan internetetik eta erostea badago, eskatzen bauzue, seguruenik, ez da, lagun, harakinen batek ero, logortu alko dizueke, baina berak ere, holako, beraien, holako, hornitzai handi batetik eskatuta. Eta hauek, nik izostuak lortzen ditut. Eta esan dagoa, badaude 2-3 enpresa, bertan, astegia dauzkatenak. Astegi dituzte. Eta daude formato ezberdinak. Zederak berdina dira, da, tamainu berdineko korreatik pentsatzen dut, astegi batetik datuztela. Eta egiten dituzte hori, formato horrelakoa eta beste da piruleta modukoa deitzen dela. Dala, haragi guztia hankakoa bera eramaten dute, gero ogi birrindutik holan pasatuta eta zuk izostuta saltze izkizute, frigitu besterik ez dituzuen behar. Bueno, oin ni presia txikitzen noa, presia, robuxonek esaten zuen, behar dela horrela guraizekin, eta zuetako asko guraizekin moztuko duzue. Ni hortan, era tradizionalean, ostoak atara eta txiki moztuko dut, eta gero hauei gainetik botako dira. Egia da, labanakin oso ondo zorroztuta egon behar dula ez da, ze bestela egiten dana da aplastatu. Moztu ordez aplastatu, orduan garrantzitsua labana ondo zorroztuta egon. Nik hor nire gomendioa. Ikusiko dituzue interneten pilo batzuk txikitzen dituzte holan, da gero beste 3 pasada. Ta. Ez, lehenengo pasada bat, bigarrena asko jota, eta gehiago ez. Asko txikitzen bauzue, orduan, lehenengoan ondo iztutu hor, moztu txiki, eta pasada batekin nahikoa da. 2-3 pasada ematen baizkigu, orduan bere zuku guztia, beren indar guztia eta zapore guztia kendu ingo dio. Orduan hemen astea berriro 3-4 pasada ematen, txikitu, gehiago txikituko duzu, baina lortzen duzuna era berean da, bere zuku guztia eta persiei, bere grazia guztia,
kentzia, Haue txikitu, eta ni hemen txinoa, haue frigitzen. Nik esperientziaz ere esaten dizuet, kontu zebai atzekin, ezta? Denak hor jartzen ditugunen, garrantzitsua da nik emango dizuet gomendio bat, igual ez diazu esin izuko, baina gomendioa da, zuek mozterako garaian behatza egon behar du beti barrualdeaka sartuta. Horrela, labanak mozterako garaian ez dizu inoiz harrapatzen atzak, bale? Inbar dana da, produktua eutxi, atzak puntak barruaka sartuta. Horrela, ez da harrapatzen. Gezurra dirudi, baina teoria ondo da, gero praktikan egia da, hemen hizketan gaude bata besteari begira eta batzutan... Kontu zibili, eta praktika, dana bezala praktika eta pusketa handia bat geratzen badia. Eta ibiltzen zaio nahi, pasatzen zaio. Bai, noski. Bueno, lagunok, nik patata hauek atarako ditut, ikusi duzue, lastoeran iten baituzue, zeitu niten dira, eta oiaskoa, zeitxura da, oiaskoa daukazu, zen egin zuzatea. Bueno, bai, igelan hauek, txigortze zeizkaianean pixka kanpotik, aterako ditugu, eta ero esan dako limoi pixkatekin da patata hauekin, aterako ditugunak, zerbitzatuko ditugu. Honintxe bataz. Bueno, perresi pixka bat ez, pila bat, eta mesedez, hau behitu gomendio bat. Dago, jente pilo bat, honek gauzak olan baratxuri era, oiaskoa eta olakoak, gero untxia, atatzen dituztenean, hau ataratzen dutela gero, plater batera, zerbileta batekin. Ez, hemen ez. Kontu honetan, baratxuri atal guztiak eta hemen daude, eta zapore guztia, eta gero, nahi, beti goten da norbait mailan, nahi izaten duena hor azpiko olio hori, pixkat, bastakit, bustitzea oliarekin. Orduan, jende horri errespetu pixkat. Jende horri errespetu pixkat, eta orduan hemen etzazue jarri. Hau ez da lehatza arrautz estatuta jarri dugula. Jarri dugu, bueno, baratxurierara, igelanka batzuk, eta berdina da, arkumea, bildotza, untxia ero nahi duzuena. Baina, zior. Izarretaz hitz egin dugu, baina honek bai Michelin izarra, merezi dula plater honek. Eta Michelin izarra, hau etxeko afaria egunerokoa gehiago ematen du, baina hemen dauzkazue gure igelankak baratxurierara. Limoiarekin o gabe? Limoiarekin. Zuza, paellarita fideua eta holan gustatzen zaizu botatzea limoia? Hor justu ez, baina rabak eta oiaskoari eta horrelakoari bai. Ni oiaskoari, arrozari ez. Baina fideua? Fideuari bai. Igual oli pixka bat bai. Zuze hitzit. Baina limoia? Bueno. Zer da, aurreneko aldia jaten duzuela? Bai. A ber, zen zapore hartzen diozu. Nik? Begiak itxita, Armin. Ez dauka zapore gehiek. Eta testura bada oiaskoa. Testura, bai, oiaskoa eta arraina inguruan dago, Niretzako gehiago da. Oiasko? Oiaskoan testura dauka. Baina oso erraz desegiten da, Ez dauka holan zapore gehiegi esaten dana, bueno, haizue, aukera daukazue, errezetak usi duzue, momentu batean egiten dana. Goixua daude. Eta etxekoei holan narritu nahi badizue, igelankak. Eta bestela, etorri bihar gurekin txorienera, eta bestarekin. Agur! Agur!